gaude Berter Recyclingen zabortegian, badakizute 2020ko otsailaren 6an amildu zen zabortegi berean. Justu zabortegiaren goiko aldean gaude, ikusten da zona hau dena txukundu egin dutela, langile bateke oantxe azaldu digunez, zona hau kasik bukatuta dute, ja estali dute terreno guztia lurrarekin, eta printzipioz zigilatzeko moduan daudez. Lonaz estalitako zona hori ere, eta hortikan pizka bera, da zabortegi berria, orain arte Biuda Design enpresa gestionatu duena. Hemen estaltzen ari dira, goien egin duten operazio hori dena berriro egiteko, lurraz estali eta egonkortu eta izteko, ez? Bueno, hemen gaude Berteren zabortegiaren ondoko zabortegian. Aurten zabaldu duten zabortegi berrian. Eta hain zuzen ere, makina hori, parean ikusten dugun Hitachi makina hori, ari da Joaquin Beltranen gorpua bilatzen. Esan bezala, zona hau, hemen lerro hortan, Joaquin Beltranen gorpua bilatzeko nolabait duten azkeneko aukera edo beste guztia dagoeneko harakatuta daukatelako. Makina horrek gainean dauka kamara bat, kamara horrekin mugimendu guztiak grabatzen ditu eta kamara horrek ematen dituen irudiak zuzenean konektatuta daude. Inguruan ikusten ditugun ertzain batzuek zerbait azalduko balitz, bertan ikusiko dute. Beraz, ikusten duzuen bezala, hau da, Berter zabortegitik ekarritako material guztia betetzen ari dira zuna honetan.